Kaixo, arratsaldeon. Sortan belek abesten zuen, zer dun, ene alaba, marinelak maite dut aita. Marinelak garai batean, arraunlariak gaur egun, nola ez ditugu maitatuko, joan den igandean, Kontxako banderan, ikusitakoa eta gero. Ikuskizuna benetan bikaina eman zenuten, parte hartu zenuten guztiak, eta horregatik ikusleok eskerrak eman nahi dizuegu. Baina kirolan bakarra da irabazlea eta Kontxako banderan Gipuzkoarrok izan ginen hoberenak. Orioko mutilak eta San Juaneko neskak izan zineten indartsuenak eta horregatik zaudete hemen omenaldi hau jasotzeko. Tenemos que estar muy orgullosos en Guipúzcoa, empezando por la categoría femenina, porque la pugna por la bandera estuvo entre dos embarcaciones de nuestro territorio. Estamos hoy aquí para felicitar a San Juan por haber conseguido la bandera, pero sin duda creo que también el trabajo que hizo Ibaica merece el aplauso. ¿Y qué decir de la categoría masculina? Que además del gran recital que dio Orio, sirvió también para hermanar un poco el remo guipuzcoano, ¿no? Porque yo creo que hasta los que tenemos el corazón verde nos subimos en la trainera, nos pusimos de amarillo y empezamos a remar con todos vosotros en ese espectacular largo de vuelta que hicisteis. Así que, como decíamos al principio, muchas felicidades, zorionak, hori eta zorionak San Juango neskei beste egunean eman zenuten ikuskizunagatik eta lortutako banderagatik. Hasieran, entzun duzuten bezala, erabili egin dut ikuskizuna hitza eta jarraian ikusiko dugun bideoan argi eta garbi ikusiko da zer den Kontxako bandera eta zer den ikuskizun bat. No sé si es valentía o es un... Chalo bien. Iba a decir que no sé si es valentía o es un poco de locura meterse a remar en esas condiciones, pero sin duda que los de fuera por lo menos disfrutamos muchísimo. Vosotros también disfrutasteis, sobre todo al final, porque dentro tuvisteis que sufrir bien a gusto. Orain mesedez, Denis Itxaso, Kultura, Turismo, Gazteria, Kirol eta Lankidetza Departamentuko diputatua, hurbildu zaitez, eta zurea da hitza. Pasaiako herritik dator notizia, Andreak dabiltzala arraun bizian, kantatutzera nua, biztan ikusia, irabazi dutela
bandera nausila. Iraileko jaiak, Donostin seinale, ailegatu ez dana, hori jori galde, itxasoa egon arren, diabruaren alde, hori jota pasaia, arraunian alde. Gure pasaia beti, sonatua dago, hori joko herria, ez da gutxiago, berriro ekiteko, oro prestu dago, bandera zuzenago, taurak lasaiago, nye, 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 nye. Oiek horrela eta gehiago ere bai, etxean zaudete eta egon zuek lasai. Zorionak gizonta, zorion da malai, onenak zarete eta hemen eta non nahi. Ez nuke gehiago esango. Zorionak, egila esan, aurkezleak leheno esan duen moduan, egundoko ikuskizuna emantzen duten. 2013-tik ez da horrelakorik gertatzen, bi banderak Gipuzkoan gelditzen direla, 4 urte direla Hondarribiak eta Zumaiak eskuratu zutela bi trapuak Gipuzkoarentzat. Eta kasu honetan berriro gertatu da, oso harro sentitzen gara zuek egindako lanaz, emandako ikuskizunaz, erakutsitako konpromesuaz, badakigu beti ezin dela irabazi, baina kasu honetan irabazi duzue, eta merezi zenuten Gipuzkoako etxe honetan harrera hau eta ospakizun hau. Zuentzat da eta zorionak. Eskerrik asko, Deniz. Orain, Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia, hurbildu zaitez ere bai mesedez. Eta berarekin batera, Itzarol Estallo, San Juantik eta Jon Salsamendi Oriotik, jaso behar dezuten merezitako txapela, zorionak. Igo, bai. Markel, Denis, es para los presidentes. Que las fotos es para los presidentes. Bueno, ya nada. ¿Les hago subir? Sí, que suban para la foto. Bai, mesedez hori, presidenteak ere igo daitezen argazkia egiteko. Eskerrik asko guztioi, zorionak berriro ere. Eta orain omenaldi hau izteko, Markel Olano, zurea da hitza, mesedez. Arratsaldeon guztioi, Denisek kantatu duenaren ondoren ni ez nez jarriko kantua, barkatuko jazu. Berak izan duen ausardia digezta gandik. Losatiago izango naiz, baina edozein kasutan nire partetik bintzet, hor beak adierazten zituen ideiak errepikatzea. Esterik ez, nik uste dut pasadan igandean, esan dezakegu arraunarentzat kirol bezala izan zela egun gogoangarri bat, importante bat. Aurora pauso bat esango nuke eman zuela kirolak beak, Euskal arraunarentzat izan zen une oso importantea, eta esan behar baita Gipuzkoakoarentzat izan zela baita ere une eta momentu historiko bat, ez.
lehorte garaiak bizi genituen, askok, nik uste dut Gipuzkoan bizi genuen lehorte garai bat, Denisek aipatu du, 4 urte bi taldeak, euskal emakume eta gizonezkoen taldeek elkarrekin irabazi gabe, horiok uste dut 10 bat zeramatzalaia irabazi baita ere, eta orduan lehorte garai hori gainditu zen, kolpe bakar batean, eta nik uste dut gainera, garai hartan, igande hortan bizizan ziren itxaso baldintza hoiengatik, seguronez, arrisku puntu batekin bai, baina egia da baita ere ikuskizun ikuspeditik izugarria izan zela, eta dena disfrutatu genuela. Gero ondoren etorri zaren emaitzak, audientzi ikuspeditik, eta egia da nik bereziki poza hartu nuela, retransmisio hortan, ia 3 ordutik aurrera izan zen retransmisio batean, mutilen eta nesken datuak audientzian parekoak izan zirela, oso altuak, baina bereziki pozgarria neskak izan zuten datua. Nik uste dut horrek esan nahi duela, 2008tik onuntza, hasi zenetik Kontxan emakumeen lehiaketa baita ere, izugarrizko aurrera pauso eman duzuela neskak, eta horrek ekarri diola baita ere aurrenari normalizazio puntu bat horrendik ere jarraitu beharra daukana, prozesu horrek, baina bai izan da momentu bat, berdintasunaren ikuspeditik aurrera pauso importantea ekarri duguna, eta nik uste guztiontzako oso ona dela hori ere. Eta zorionak eman baita ere klubari berari egiten duen esfortzuaren gatik horren alde, eredugarria delako. Eta hori otarrei, esan ziurrenik urte honetan baita ere inflexio puntua bizi duzuela. Espero dut horrek hemendik aurrera ere emaitzak indartzea baita ere klub bezala eta biztanda lurralde bezala. Nik uste dut hemendik aurrera igande hontan bizi izandakoa errepikatzea zaila izango dela, espektakulo ikuspeditik, errepikatzen saiatu beharko ginateke denak, baina emaitzen ikuspeditik espero dut behin eta berriro errepikatzea. Bai San Juanen ikuspeditik eta baita ere Orionen ikuspeditik. Gure partetik behintzat Foru Aldundia bezala, eskerrik asko egiten duzuen lanengatik, ez bakarrik udan, ematen duzuen ikuskizunak baizik neguan, eta ja bukatu zai denbora. Baizik eta batiz ere neguan egiten duzuen lanarengatik. Neguaren esfortzuak ekartzen duelako gero udako disfrutea, baina nik uste dut esfortzu hori berritan eta egiaz eskertzeko arrazoi badala gure partetik. Beraz, zorionak eta eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko, Markel. Berriz ere zorionak guztioi, zorionak Oriori, zorionak San Juani ere bai. Honekin bukatutzat emango dugu, omenaldi hau, orain luntz txiki bat daukagu, eta beraz Kontxan gertatutako guztia bertan hitz egingo dugu lasai askoz. Eskerrik asko.